Abam, a ver, oraingoan zer ikusiko ditugu? Ba, biderketak eta zatiketak. Orain arte, batuketak eta kenketak ikusi ditugu, ezta? Nola relazionatzen diren haien artean, eta hori dana, hiru bideo izan ditugu, erreza, bitartekoa eta zaila, eta orain benga, beste pauso bat, biderketak eta zatiketak. Ikusiko dugu nola biderkatzen eta zatitzen diren plus eta minus ikurrak, eta bueno, ikusiko duzu, oso erraza da, aurrengo bideoa ja, nahiko zailagoa izango da, zergaitik ja hor nahazten direlako biderketak, kenketak, zatiketak, batuketak, dena nazten da, baina bideo honetan ez, bale? Bideo hau bakarrik da, biderketena eta kenketena. Listo, jo, bideo hasi da eta ja nago txapa emoten. Hori esan da, propietate batzuk ikusiko ditugu, eta guazen, hau oso ondo jakin behar duzue buruz, bale? Oso ondo, hau ez badakizue, ez duzue gain dituko. A ber, ez da zaila, bale? Oso erraza da. Zein da trukoa, ikur berdina den kasuetan, ez da? Plus bider plus, minus bider minus, emaitza beti da plus, ikur berdina beti plus, eta ikur ezberdina da beti minus, berdina gertatzen da zatiketekin. Hau ikusteko modu hobeena ariketak egitea da. Ba bueno, egin ditzagun ariketa batzuk. Plus bider plus, izango da, plus 6. Ikur ezberdina, ba, minus 6. Berdina, minus 6, eta ikur berdina minus minus, ba, plus 6. Zatiketekin, gauza bere, ikusten duzu, ez da, plus iru, minus iru, minus iru, plus iru. Oso erraza da, zertarako azaltzen duzu, hau, bueno, ariketak ikusiko ditugu, bale? Gero, hau asko zailduko da. Oraingoz, guazen egitera, bale? Ikusi hau. Gelditu bideo eta saiatu ariketa hauek egiten, bale? Ni jartzen joango naiz, eta azaltzen pizka bat, bale? Negatiboa, positiboa, ez da, ikur berdina duelako. Hemen, hogeita batek ez du ikurrik, ez da, baina zer da? Plus, plus hogeita bat, kentzazpi, orduen, minus iru, minus eta minus plus, hemen ez dute ikurrik, baina, bueno, dira positiboak, ez da zertan jarri behar, eta hemen ere positiboa, ikurrez berdina dutelako. Hau ez da bat ere zaila. Bueno, eta hori da, bideo honetan azaldu behar dudan guztia. Ez dago gehiago, baina, bueno, ariketa batzuk ikusiko ditugu, eta ea nola doan, bale, biderketen eta zatiketen ariketak, zazpe ariketa izango dira, batakizu gelditu bideoa, saiatu egiten, eta ea, zen urtetzen den. Bueno, a ber, lehengoen eta hauen arteko ezberdintasuna da, lehen bi zenbaki genituela eta orain hiru, eta listo. Hortik aurrera egin behar din, bale, gauza bat eduki behar dugu kontuan, eta da, aurreko bideoetan ikusi genuena. Zenbaki osoen batuketetan eta kinketetan ikusi genuena, eta da, zenbaki bakoitza behin bakarrean erabili daitekela. Beraz, hiru, bider minus bi minus zei, minus zei bider plus lau, minus hogeta lau. Bale, baten bakarrik erabili dugu. Iru eta bi erabilita daudenez jada, ezin dira gehiago erabili, beraz, hau, bakarrik gelditzen da, biderketa batekin. Zergaitik diot hau, bueno, ezin duzuelako egin, adibidez, hau daukat eta ezin duzu egin, minus bi bider plus lau, minus hortzi, eta gero hauen artean zerbait, ez ez. Hau erabilita dago ja minus zei ateratzeko, beraz, lau bakarrik doa. Eta zein da ariketa honen ordena? Bueno, egin dezagun beste erabatera. Minus bi bider plus lau, minus sortzi. Minus sortzi bider plus iru, minus hogeita lau. Lehen genuen, bardina, ordenak ez du ardurarik. Eta gainera, ariketa, ojo, beste erabatera egin daiteke, eta da, plus bider minus, minus, minus bider plus, minus, eta jartzen dut hor, minus hogeita lau. Ikusten duzu, zuek nahi duzun moduan egin, nik onela egiten ditut, bale? Baina, zuzenean, egin edo kalkulatu nahi baduzue, egin, guazen. Gelditu bidea, eta saiatu egiten, ni joango naiz pizkanaka ariketak egiten. Minus lau bider minus bat, plus lau bider plus bost, plus hogei. Zuzenean egin nahi badut, minus bider minus, plus, plus bider plus, plus lau bider bat, lau, lau bider bost, hogei, bale, ikusi duzue, egin daiteke zuzenean, baina, bueno, zuek nahi duzuen modura. Zenbaki bakoitza, behin bakarrik, eh? Hemen, alde batetik kortxetea, hogeita lau, zati iru, sortxi, minus berrogei, zati plus sortxi, minus bost. Errespetatu ikurrak, minus hogeita mar, zati plus zei, minus bost, minus berrogeita mar, zati minus bost, plus amar. Zaila da? Ez. Badakitz dena zaila. Urrengoa, hemen dituzue beste iru ariketa. Bueno, zailatu egiten, lehen egin dugun modula, lehenengo kortxete barruan dagoena. Minus hogeita lau, zati minus iru, plus sortzi. Ez du zertan jarri behar plus ikurra. Hemen bardina gertatzen da, ez da amabik ez du ikurrik, baina bueno, da ikurra izango balu modura, bale? Hau honekin, da honekin. Ez dago zertan jarri behar kakoak, eta hori, bale? Orain arte egin dugu honela eta honela argi geratzeko, baina bueno,
Urrengo bideoan ikusiko duzuen nola hau ez den gertatzen. Minus irurogei, zati iru, minus hogei. Minus amazortzi, zati plus amazortzi, minus bat. Eta listo, bukatu da. Eta listo, honekin bukatu dut bideoa. Bideo laburra izan da, baina bueno, eskazkenean biderketak eta zatiketak hau bakarrik da, bale, oso erraz. Errepasatu, eta listo, orain. Zer ikusiko dugu? Ba, nahaztuko ditugu batuketak, kenketak, biderketak, zatiketak. Eta ikusiko ditugu zenbaki osoen eragiketa kombinatuak. Ez dakit, bi hiru bideotan bananduko dut, errazenetik zaienera joateko. Eta listo, urrengo bideoan gaude. Gustatu bazaizue hau, bakizue, ba, emon suskribapen botoiari, lagunekin banatu. Eta daukazue, bideo bardina Asia Akademia kanalean, erderaz. Bale? Eskerrik asko, urrengo gaude. Agur!